Gaur bertan, Europako batzorde berriak European Green Deal delakoa aurkeztu digu Europako Parlamentuko osoko bilkuran. Klima aldaketari aurre egiteko norabidean pausu bat gehiago da aurkeztutakoa, baina pausuak emate hutsa ez da nahikoa. Batzorde berriak benetan klima aldaketaren gaiari aurre egin nahi badio, behingoagatik neurriak hartu beharko ditu. Norabide horretan, Europako ezkerreko taldeko gainerako kidekin batera aldaketa klimatiko eta soziala gauzatzeko ezinbestekoak diren 10 neurriz osatutako plana aurkeztu dugu. Batzordearen proposamenaren egokitasuna ebaluatzeko erabiliko den plana. Plan honek besteak beste justizia fiskala eta inbertsio publikoa, klima helburu ausartak, nekazaritza, industria eta trantsizio energetikoak ditu oinarri. Baita CO2-aren emisioak mugatzeko proiektuak finantzatzea eta Parisko akordioaren helburuak errespetatzea ere. Azpimarratzekoa da, Europak anbizio handiko trantsizio azkar bat bultzatu behar duela, CO2 emisioen murrizketa handia emateko asmoarekin. Helburu lotesleak jarri behar dira, bai estatu mailan, bai estatuen eskualde mailan ere. Bide honetan, energia aurrezpena, eraginkortasuna eta berriztagarrien hedapena ezinbestekoak dira, baina baita eredua aldatzea ere. Gaur-gaurkoz, Europako leku askotan eredu zentralizatuak eta zentralistak ditugu. Gauzak horrela, legegintzaldi honen hasieratik Euskal Herria Bilduk erakunde guztietan hartutako norabidean jarraitu behar dugu lanean. Berebiziko garrantzia dute emergentzia klimatikoa deitzeko Euskal Herria Bilduren proposamenak eta klima aldaketarekin amaitzeko aurkeztutako neurriek zentzu horretan. Euskal Herria Bilduren helburua argia da, energiaren demokratizazioa, herritarren esku egongo dena eta tokian tokiko irtenbideak garatzeaz arduratuko dena.